Egiptoko erlijioa. Nolakoa zen Egiptoko erlijioa? Niloren haraneko antzinako biztanleek jainko-jainkosa asko gurtzen zituzten, politeismoa. Eta, sarritan, giza gorputza eta animalia buru zutela irudikatzen zituzten. Jainko beneratuen ara zen. Eta harekin Amon lotzen zen. Tebasiriko jainkoa, Amonra. Osiris hildakoen jainkoa zen. Izan ere, kondairak zioenez, anaiak erail zuen Osiris. Baina berpiztu egin zen. Isis jainkosaren zainketei esker. Isis Osirisen emaztea zen. Isisen eta Osirisen ezkontzatik Horus jaio zen. Anubis momifikazioaren jainkoa zen. Eta Tot, berriz, jainko-jainkosen idazkaria eta eskriben patroia. Jendearen ongizatea jainko-jainkosen esku zegoen. Haien mende zeuden naturako indarrak, airea, ura, sua. Jainko-jainkosek eragiten zituzten Niloren goraldiak. Kontrolatzen zituzten urak eta ahalbidetzen zituzten uztak. Herritarrak oso superstiziosoak ziren. Eta zinginarriak erabiltzen zituzten espiritu gaiztoetatik babesteko.